Epa lagunok ongi etorri Lasto txapelen. Kanalera ongi etorri FIFA 23 honetara eta gaurkoan aventura berri bat hasiko du. Kaso honetan entrenatzaile moduan. Nola... bale, men. Eta hasiko gara noski alizan ez gero gure atletikekin. Hasierako plantillekin. Eta noski hasiko gara atletikekin. Eta izango gara... A ver... listo, izena. Lasto txapel ez. Kapitaina, adibidez. Vale. Irlandar. Media berdin ahora. Bai, horrela. Jarraituko dugu. Bai, atletikekin. Bai. Bueno. Naher zer moduz ateratzen den esperimentua. Lasti. Bienvenidos a San Mamés. Sin más preámbulo, les presentamos a nuestro nuevo manager. Hemen Liverpool dagoela. Vale, itxaron, lehen da bizi. Itxaron ondago hemen. Ekonomia... Hori ez. Bla, bla, bla. Ez hau ez. Íñigo Martínez. Aurrean.
Guruzeta. Eta bezgan ordez... Hau. Bai. Plantilla. Vale, lehen da bizi. Errenovazioa. Íñigo Martínez. Bi urte. Vale. Bi urte. Bai. Listo. Errenovazioa lortuta. Vale. Entrenamendua. A ver. Ah, vale.
Bai, batzutan mandoa nahiko txarto ibiltzen da. Zer da? Vale. Jarraitu ezagun. Vale. Ez hemen ez. Ea gogoratzen dudan gauza hauek nola egiten diren. Hori ez. Ai,
Benetan. Hala, venga. Oso ondo, bla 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 bla, jarraituko dugu. Zer da? Ez, kakao ez! Kakao ez dut nahi, jode! Ez. Me kaguen, txartu egin dugu, joder! Konpondu ezaketa hau. Txarto, hau izan da kriston kagada. Benetan. Nire dut ez ezatea. Vale, beto. Jokatu harko dugu, ez hemen ideia, baina no.
Oh. Berdin zait. Lenda bizikoan izan behar da. Hala. Bai, jarraituko dugu. No carrera internacional. Ez dute zeulertzen. Entrenamendu pila bat, hala. Bai. Endo gehiago. Arias campo. Bueno. Uy.
Ara bai, kanpora. Itxaron. Jokatuko dugu. Bai. Hala. Bai. Entrenamendu. Bai. Ez ditu dala salduko? Bai, jokatuko dugu. Rulo, rulo. Hai. Benetan.
Vale, hasiko gara. Ez. Vale, lehen da etxiko partidua Frankfurter Eintrachten kontra, vale. Bai, honekin aurrera. Lehenko da konpondu dugu, berak nahi zuen egontzeko ez eban. Ez zuen nahi hau kanpora. Ui, bueno. Aukera ona zen, ez dugu baliatu, baina... Ongi, Yuri, lasai. Oh, qué suerte charra, Sánchez, ondo landutako jokaldia barrura joan dena.
non. Una Vivian. Ez dudan ulertzen zeratik ez dagoen Villarlibre Atletiken hasierako plantilla jarri baldin badut, no? Hasi nolako sarta eta gola. Aupa Juri. Inor zuen esan partidu hau ez izango zenik. Aldaketak. García, Raúl García. Zeta, Kappa, de Marcos. Aurra denbora dia denez, jokale guztiak erabiliak ditu. A ver. Sánchez. Raro, neta. García y luego Arrana. No sé, tú Arnentzen, no la puedo dejarte. Rulo. Jack. Si prega il gentile pubblico di occupare solo e soltanto il posto assegnato, evitando di incorporare altri posti con bossetto e viaggiati. Ahí laugarren, Eta kasi joan da. Izateko berdinak. Momentu bat
Pentsatu izan zela Dani Garcia. Orduan, egin dezakegu Muniain Sanzet. Muniain Pora Vesga. Cornerra. Questo è il cambio deciso dal tecnico della Non esate cosa. termina qui la partita con il numero 10 Iker Muniain. Entra con il numero 6 Michele Vesga. A ver. Luego es campo. Bueno. En chapter de Gaudi. Magio Jan Sanzet. Magia asko ditugu. Azken aldaketa egin dezaket. Leku Williamsengatik. Bai. Bueno. Galdak bukatu behar dira. No me espero Dani García en el bate. Dani García, gola. Pues Garrena. Gol dell'Atletico Bilbao con il numero 14 Dani Garcia. Dugu.
Liverpool bi, Milan bi. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero gustoko zen zaizuele, torrengoan gehiago, hau.